Kaixo, June Murugarren naiz, eta gaur hainbat breakdanceko pasuak erakutsiko dizuet. Posizionetan jarrita hasiko gara egiten. 6 pasu dire izena esaten duen moduan, 6 stepa. Lehenengo pausua gurutzatuko dugu, ezkerreko hanka eskumarekin, horrela. Gero irekitzen ditugu hankak, horrela. Hemendik, lehenengo pausutik bigarrenera. Gero, beste eskua jartzen dugu lurrean, eta irekitzen ditugu hankak. Eta posizionetara ailegatzen gara horrela. Hemen gaude, 3. pausua. Gero, 4, 5, ixten dugu berriro. Ezkerreko hanka ixten dugu. Eta 6. azkenik berriz irekitzen dugu. Eta berriro hasteko gure gorputzeko pisua lekuz aldatuko dugu. 1, eta berriro. 2, 3, 4, 5, eta 6.